Cuchi cuchi, Mariluchi. Y epa, Josepa. Abachi, Amaya, Tiger, Etabari, ese gusto con el tubo. Bai, pero ahí es la gundo si guten patata patata prestatzen, abestiak, danzak. Jolasa, biurrikeria. Gure laguna da Abartxi. Euskal Herrira bizitzera etorritako amazi, ja? Sakarako basa mortuan jaio zen, oasi batetan, bustin eskuetxeak dituen herri batetan. Nekazariak dira bere herrian, datilak eta azena lantzen dituzte, eta abeltzaileak ere badira. Kaixo lagunok, Abartxi naiz, Abartxi zer Mebesi Mohamed. Ba, ni Arogun utik nator, Arogun izena da, bere izena da. Ba, nahi du izan, Ramairu bat. Eta zuen herria, zein hizkuntza egiten duzuen? Tamasiak hizkuntza da ona. Tamasiak da hizkuntz eta nortasun bat da iparralde Afrikakoak dira. Eta hoen dela, irumila eta gehiago da hoena iparralde, Afrika iparraldek. Amazija da Abartxiren hizkuntza, etxean ikasi zuena. Eskolan ez dute amazija ikasterik. Euskal Herrian, euskararekin, hainbat lekutan gertatzen den moduan. Amazi herria, Afrika iparralde osoan zabaldurik dago. Egiptotik Marokora bitarte, Saharako basamortutik Mediterranea itsasoraino. Berbere deitzen diete asko amazi jei. Erromatarrek izen hori ezarri zieten entik. Basamortuko amazi jasko nomadak dira, hau da. Gaur hemen eta bilaran bizi dira. 20 urte bete zituenean, Europara etorri zen Abartxi. Ikasi asmoz lehenik, lanera gero. Nomaden antzera bizi izan zen Europan Abartxi. Bai, Euskal Herrian Amaia ezagutu zuen arte. Amaiarekin maite bindu eta Tider eta Bari seme alabak izan dituzte. Aizu, Amaia, eta nola ezagutu zenuen Abartxi? Bueno, ba, izan zen horeretako jai batzutan Euskal Herrian. Ni egon nintzen lagun batzukin afaltzen eta gero junginen ba, postuak ikustera eta hortxe, pospozigen biltzan elkarri opariak erosten da Abartxi ba, saltzen zegoen postu batean. Eta zen bat urtien ditu zuen dagoeneko elkarrekin? Ba, ezagutu ginenetik 10 urte, eta elkarrekin, ba, 8 bai. Gaur egun, amazik euskalduna da Abartxi. Euskaraz jolastu, euskaraz maite, eta euskaraz bizi baita. Gu berriz, euskal amazik jakari gara bihurtzen. Abartxirekin, pixkanaka... Amazik ez jolasten, eta maitatzen ikasten ari garelako. Aupa Abartxi, gure laguna! Lagun artean, gutxia hartzin dugu. Amai! Bai! Bagoren, lagun artean gaude, eh? Ba, ondore, botako dugu gutxia. Txok! Edalontziak hartu? Bora! Bora! يا حنين جاب لي راديو نغني يا با يا حنين.